Bueno, apirilien, nik uste dut apirile zalamentzet, azkenetan, etortezan gobernadoria astera. Eta joen bizeten ziren hartzainek larranora eta zue izotu. Gabez egitzetezan, bera etortezan gaba... Gustora joeten ziren hartzainek? Ez, baina derrigortu dugu izan, hartzainek joeten. Eta joeten emotea hotzi izan, nik ez dakit, no? Baina antortxak, uniei, eta apatatik astera antortxak izotzen ziren, gobernadore hori etorten zen, ez dakit, Andrie eta beste kotxetillo bat etorten ziren. Guretzako kriston kotxien. Eta hor azpenekin dotzien arku bat abetuekin. Eta joeten ziren eurek ez dakit zer gehiago egiten zen, hori ez dakit, baina bai, hau esan tabernabil, Etxebarri hori dana, lehen Leandrona eta Rosariona zana, eta gero Elizalde. Elizaldeko ezien oso fatxa. Eta joezan horra gobernadori, eta bere lagunok afaltzen, eta bizen mitartien kakaiotxien kotxien, Andrien kotxien, eta hortxe bukatu ziren aspera huelto. Orduntxe izan, azkenengo huelto bezala. Zu, Roberto, gogoratzen izan duzu zein izen zen sasoi batetako gobernadore hori, ezta? Nik uste dut, zer entzun der Riestra, uste dut hori gaiti entzuten entzen. Beha, guz sekula azkenean garen. Zer egin ezin zuen joen? Eta nik uste dut ezuela gogoko hori. Da horregatik izango zala, guz sekula azkenean garen. Arabe, Gure etxetik inor izan dut.